Pasaiako herritik dator notizia, Andreak dabiltzala arraun bizian, kantatutzera nua biztan ikusia, irabazi dutela bandera nausia. Iraileko jaiak Donostin seinale, ailegatu ez dana hori jori galde, itxasoa egon arren, deabruaren alde, hori jota pasaia, arraunian alde. Gure pasaia beti, sonatua dago, hori joko herria, ez da gutxiago, berriro ekiteko, oro prestu dago, bandera zuzenago, taurak lasaiago, nie nie, nie nie nie, nie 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 nie. Oiek horrela eta gehiago ere bai, etxean zaudete eta egon zuek lasai, zorionak izonta, zorion da malai, onenak zarete eta hemen eta non nahi. Ez ez, nik uste dut pasadan igandean, izan esan dezakegu arraunarentzat kirol bezala izan zela egun gogoangarri bat, importante bat. Aurora pauso bat esango nuke eman zuela kirolak beak, euskal arraunarentzat izan zen une oso, oso importantea, eta esan behar baka baita ere Gipuzkoakoarentzat izan zela baita ere une eta momentu historiko bat, ez. Lehorte garaiak bizi genituen, askok, nik uste dute Gipuzkoan bizi genuen lehorte garai bat, Denisek aipatu du, lau urte bi taldeak, euskal emakume eta gizonezkoen taldeek elkarrekin irabazi gabe, horiok uste dut 10 bat zera matzalaia irabazi dute baita ere, eta orduan lehorte garai hori gainditu zen, kolpe bakar batean, eta nik uste dut gainera garai hartan, igande hortan bizitzen ziren itsaso baldintza hoiengatik, segurunez arrisku puntu batekin bai, baina egia da baita ere ikuskizun ikuspeditik izugarri izan zela, eta dena dispetatu genuela. Gero ondoren etorri zaren emaitzak, audientzi ikuspegitik, eta egia da, nik bereziki poza hartu nuela, retransmisio hortan, ia hiru ordutik aurrera izan zen retransmisio batean, mutilen eta nesken datuak audientzian parekoak izan zirela, oso oso altuak, baina bereziki pozgarria neskak izan zuten datua. Nik uste dut horrek esan nahi duela, 2008-tik onuntza, hasizenetik kontxan emakumeen, lehiaketa baita ere, izugarrizko aurrera pausua eman duzuela neskak, eta horrek ekarri diola baita ere arrunari normalizazio puntu bat horrendik ere jarraitu beharra daukana prozesu horrek, baina bai izan da momentu bat berdintasunaren ikuspeditik aurrera pausua importantea ekarri duguna, eta nik uste dut guztiontzako oso ona dela hori ere. Eta zorionak eman baita ere klubari berari egiten duen esfortzuaren gatik horren alde, eredugarria delako. Eta hori otarrei, esan, ziurrenik urte honetan baita ere inflexio puntua bizi duzuela. Espero dut horrek hemendik aurrera ere emaitzak indartzea baita ere klub bezala eta biztan da lurralde bezala. Nik uste dut hemendik aurrera igande honetan bizi izandakoa errepikatzea zaila izango dela, espektakulu ikuspegitik, errepikatzen saiatu beharko ginateke denak, baina emaitzen ikuspegitik espero dut behin eta berriro errepikatzea. Bai, San Juanen ikuspegitik eta baita ere Orionen ikuspegitik. Gure partetik behintzat foru aldundu bezala, eskerrik asko egiten duzuen lanengatik.